Kaixo, Iñaki. Kaixo. Zerbuz. Jeni, jode, ondo. Ondo. Gogo asko nitun egia esan, zurekin elkarrizketa egiteko, hitz egin genduen egun asko. Bai. Gogoratzen zea joan ginenean bideoklipa egitera. Obexa eta gaztelura, hori da. Ondo pasagen. Pasatu genduen. Bomba pasatu genduen, Eta gero Lizartzara joan ginen. Hola, afaltzega. Hori da. Hori esan edo, Iñaki zanila laguna gehala. Hori, noski laguna gela. Laguna handia gaina. Hori da. Iñaki joan gaitez altzeaka. Okerez bainago, Añorgakoa ezea, Donostiakoa. Eta nolatan azertzene musika munduan. Bueno, arrazoia berez ez da jakiten, baina, nire izeba Mertxe, Mertxe izena duen izeba bat, musikaiko irakaslea zen, eta oparitu zizkigun perkusiozko instrumento batzuk, haien artean panderita txiki bat. Eta, nire etxean trikitixa asko jartzen zen, garai hartan, lajata langakanda, eta... Nire intuizioz, hasi nintzen panderoa pixkat hartu eta hor lardaskatzen. Eta, hasi nintzen nire kabuz, fandangoa jotzen, harin-jarina jotzen. Eta, nire hasiera berez, 7-8 urteekin horrela izan zen. Esan dezakegu hasieran musika estilo dezente jogatu zenitula. Bai, trikitixan, fandangoa harin-jarina eta kaljirak, batez ere horiek. Gero Martin musika eskola zegoen orduan Bilaboran, joan nintzenan, eta ja hasi nintzen bikoteka jotzen, bai pasakaiak, herritan, Goierri inguruan asko, Bizkaian. Eta gero lehiaketak, badokat txapela bat, 85ko txapela bat, irabazi nuena, eta, bai. Hasieran trikiti munduan, 12-13 urte arte, bintzat horri nintzen, esan bezala. Eta nola entogu izan bateriaren kontua? Bateria ere, beti telebistan edo ikusten banuen, beti deitzen nindun zerbait zan, ez? Eta, hasi nintzen, bakizu bateriak badu elementu bat kaxa deitzen dena, kaxa edo atabala, eta hasi nintzen atabalarekin Añorgan Arkaitz dantzataldea badago, eta han pixka bat jotzen, nire kabuz, eta horrela, nire bateriarekiko grina txikitatik. Baina hasi horrela kaxarekin eta horrela hasi nintzen. Gerora, bateria bat erosi genduen lagun batzuen artean, eta hasi nintzen nire kabuz ere, bateria jotzen, 14 urte, 13, nire kabuz ere bai. Gerora, ja jarraituko dugu igual, baina irakasleekin egon du nintzen, eta esan dezakegu formalago edo. Ipauzen abortzen, tukitixa kasa. Bateria, insoilik bateriatik ezagutzen zintura. Bai. Lehenengo taldea, zein izan zen lehenengo taldea? Lehenengo taldea Añorgako kuadrillakin izan zen, xukelentzat fula izena zuen talde bat, eta hori, 13-14 urteekin gutxi gora bera. Eta, kontzertu batzuk jotzen genituen inguruan, Lesakara joan ginen ere, bai? Bai. Eta oso ondo zen gainera esperientzia oso polita, eta jotzen genuen rock pop inguruan. Eta hori izan zen lehenengo taldea, hori izan zen. Lehenengo taldea, gerora bat.
hasi nintzen niretzako jainkoa zen momentu horretan Paco Díaz, Akelarreko bateria, Akelarre taldea ezaguna. Gaur egun ez dabiltza jotzen, utzia dute, baino niretzako oso handia zen eta oraindik hala den Paco Díazekin hasi nintzen, Jazle izeneko akademian, hemen Donostian. Eta harrekin ikasi nuen asko. 5-6 bat urte egon nintzen, eta asko landu, asko prestatzen zituen klaseak, oso ondo ematen zuen, oso argitasun handiarekin, eta oso guztua eta asko ikasi nuen berarekin. Hori esan behar nizu, klase horiek lagunduko zizuten beste ikuspuntu bat. Ematen edo... Noski. Beste ikuspuntu bat eta ikasi, teknika, erritmo desberdinak, musika estilo desberdinak, azkenean, bateriak du abaniko handia, ez? Musikak duen abaniko handia, ez? Pentsa zazu, ez? Bateriakin... Ni bateri jolai galdera bat galdetzen diet, zehazki bateria batekin musika konposatu daiteke. Bai, noski baiet. Musika melodikoa ez da instrumento melodiko bat, baina noski erritmo konposaketa bat egin daiteke, lasai asko, bai. Beste instrumentu batekin bazala. Agian jendeak ohituagoa dago melodia entzuten, konposaketa batean, melodia batek erritmoa behar du ere bai ez, baina erritmo hutsarekin eta elementu desberdinekin, eta badaude ere timbaletan tonalidade desberdinak, eta, egin daiteke konposaketa erritmiko bat, eta ja improvisazio munduan sartzen bazera, daukazu hor abaniko izugarri handia. Bai, ez esango nizuke. Galdetzen izugarri. Ez da inoiz esaten bateriakin konposaketak egin daitezkenik beti gitarra edo pianoa edo ogarri galdetu duzun. Noski, bai, galdera ona da, bai. Gehien bat, beti ez duenez, melodik ez duenez, baina, bateriakin eta hotxarekin egin daiteke ere zerbait. Egingo zenuke noiz zerbait bakarka. Bakarka asko lokalera joaten naizenean egiten dut, niretzako eta nire seme-alabentzako egin nuen horrelako... ikusi nuen. Ez konposaketa, patroi baten, erritmiko baten kinasi eta pixkate gero improvisazioa, eta egin nuen bere garaian. Eta, egiten ditut, baina, pixka bat niretzako eta... Baina dira erritmikoak, ez dira. Horregatik esate ditut jendea pixka bat ohitu gaituzte edo ohituta gaude konposaketa edo abesti bat beti melodiarekin, ez? Beti melodiarekin. Ez du zergatik izan behar, ez? Erritmoak berak ere badu bere magia, ez? Zegoen duz seme-alabak aipatu dituzula. Nire bi altxorrak. Oso ondo. Oso daude. Oso ondo, June eta Dur. Asko maite ditu. Oso ondo, dituzte 16 eta 12 urte. Eta, ja nerabe aroan edo adolescentzian, eta, ja, bihurrik xamarrak. Bihurrik daude, Baina, horiek garaikoa da. Noski, horrela. Behar dute. Hortika danak pasagera eta azkenean pasabeharrekoa da.
gertatzen dena da, orain bizitzen dezula Bai. alderantzizko Alderantzizko. aita bezala, ez? Bai. Guraso bezala. Zuretzateke bizposa handia izan. Bai, noski. Beraiekin egotea eta... Bai, noski. Bai, bueno, bananduta nago eta beraiekin egoten naiz denboraldi bat, gero bere amarekin egoten dira, eta beraiekin nagoenean, noski baietz. Bai, gogoz egoteko eta... Ono gainean, mila esker etortzeagatik benetan. Bai. Egin nahi nuke azkeneko komentario bat. Eza. Gero egon nintzela irakasle asko ikasi nuen beste irakasle batekin, Bai. Angel Zelada eta berari Bai. besarkera eta musu handi bat. Ezagutzen dut. Ezagutzen. Bueno, hori komentatu gabe ez nuen itzina, elkarrizketa. Eta berarekin ere asko, heldutasun asko, instrumentuarek kontzeptu asko, eta beno, hori aitatu nahi nuen. Angel oso tipo ona da. Oso ona, pertsonalki eta profesionalki ere oso. Bueno, Angeli, zure semea label eta beste bati nire diogu musu bat, baina bilaluko diogu muga ikusila, Noski. Venga, gente. Agur. Agur.